Tradizioa ez da bat eta bakarra. Askotariko modutan adarkatzen da. Ez da estatikoa, ez dago geldi. Tradizioa etengabe asmatzen eta berrasmatzen da. Ideiak eta asmoak eta haien adierazpenak tradizio bihurtzen dira belaunaldi berrientzat garai berrietan. Hari nondik begiratu eta harekin zer egin da kontua. Gaurkoan, Lugorrira ekarri dugu Berde Prato. Horra ginala esaten beste zinta hori jartzen dutena eta hori, eta leheno komentatzen genuen, gelditu zaigula oso postal tolosarra azkenian. Politia gatua. Bai, hori, zu Tolosan jaioa zea, eta gero unibertsitate garaian eta Bilbora joana, berriz Tolosara bueltatutakoa, eta hori zer da Tolosa, behin alde gintzuenarentzat zer da Tolosa? Bueno, netzako da, nik uste, sortzeak ordun jende askok asko hartzula bere haurtzarotik edo, ez? Edo, mundo poetikoago batetik igual, ez zure egunerokotasuneko mundutik. Eta nolabait olako eremu bat izan da netzako, igual Bilbon nolabait zala gehiago zehose nostalgikoa, ez? Tolosan pentsatzea eta hortik, memoriatik hartzea, pixkat, sormenerako aitzaki bat, ez? Baina nik uste oain, nolabait enkajatu behar izan detela bi eremutan, eguneroko eremu hortan eta baita sortzeko material modun, ez? Orduan nik uste badala, orain zehose orekatua netzako simbolikoa, baina baita oso erreala oaintxe bertan. Igual lehen ezin nun nire alde hoi hemen hainbeste garatu, ze, herri bat da, eta gaina igual dia adin batzuk ez, ezin ez zula, ez dakit, emateo mundu guztiak iguala izan behar dula, ez, herri, batez, baina oain, sentitzet aldetela leku hori topatu hemen baita. Bai. Eta, de hecho, herria hiria klitxe handi horren barruan, ikuste dut existitzen dela inkluso, Euskal Herrian barruan bilboratzean klitxe bat, ona zehadi diferentetan, ez? Herritik Bilbora eramatean da Bilbok badaukala olako simbologia batez ere Euskal Herrian, lehen esate genuen ez, olako hiria, segurazki Euskal Herrian bakarra dagoela, ez? Eta burura etortzen zaita diez lore jokoen asunto guztia diez Bilbon itea, ez? Euskerazko bertsolaritza zera bat hirira eramatean zea hori guztia, gero da hor Bilbon zea hori, Bernardo Atxaga eta jende guztia asteazu bezalako herri txiki batetik eta lehen esan dezun imaginari hortatik Bilbora doalatan topatzen dula beste estena bat eta horrela. Hor baita ere, pentsatzen dut artistikoki ematen dizula aukera bat baita ere, bestera batea behiratzeko lehen esan dezun haurtzaroko imaginari horrei, beste korronte artistiko hiriarekin lotura gehiago daukana, hor Bilbon badago estena bat, artistikoki adibidez zer ematen dizu bibentzialetik aparte, zer ematen dizu estena horrek. Nik uste gertatzeala gauza bat, esan dezun bezala Bilbon igual Euskal Herri mailan gertatzea zehose desberdina beste hirietan ez dana pasatzen, ez Donosti baten ez dana pasatzen, eta hoi nik uste dala igual badaola benetan jende desberdin asko aniztasun bat, zentzu askotan, eta baita alde Euskal Herrik dauken alde dirudun horretatik kanpo zerbait gertatzea baita. Nik azkenen Donostin, ezin nun igual underground mailan ezer deskubritu edo hoi pentsatzen nun segurazki badaola, ez? Baina, igual ez hainbeste. Eta Bilbo baten, gauza asko gertatzea, ez? Zentzu hortan, orduan espazio asko daude, igual espazio okupatuk daude, adibidez, nun gauza artistiko gertatzean, kontzertuk dauden, eta, aukera gehiago ikusten daola zentzu hortan, esate izutena, ez? Aske sentitzeko, beste modu batzuk aurkitzeko, bai harremantzeko, bai kultura kontsumitzeko, edo, ez? Orduan zentzu hortan, asko ikasi dezakezula pentsatzet Bilbon.
Eta hor adibidez, hor guztiaren erdian sortzen da adibidez serpiente bera, ez? Serpiente taldea. Oker ez banago bi diska edo atera zen ituzten, ez? Lehenengo naiz begiratzen eta 2017-2019an. Eta serpienteen bertan ikusten dela, nahiz eta Berde Pratoren proiektuan geroxeago sartuko garen eta lehenbiziko begiradan eman dezaken bi mundu oso aparte direla, ikusten dela adibidez, estena underground horretatik zenbat hartzen duen, euskarara zentzu batzutan nola ekartzen duen baita ere, eta badagoela hor ja intentzio bat hori guztia sartzen dena bertan, ez? Intentzionalitate bat gerora seguramente mantentzen desuna zu baita ere, ez? Serpienten. Bai, esatezuna. Bai, intentzionalitate hori azkenen berez da ideia oso simple bat, ez? Osea, nahi deuna egiteko. Intentzio bat, orduan, momentu hartan, igual nahi genuen hain gauza bat zan, eta bain nahi deten hain beste bat, baina berez kontzeptua hori izan da netzako oso garrantzitsua beti, ez? Osea, nahi deten hain, eta punto, osea, ez pentsatu, hau zer da, kulturan oso barneratuta daukaun zerbait eta ordun ukatu ingot eta ez detingo, ez, osea, kuestio horiek baztertu, ez, eta simplemente momentu hartan igual, esperimentalagoa zen zentzu askotan iten un musika, hauekin nolako gure bizitzare bai beste esparru baten ematezalako, esatizut, leku oso punkitatik atea ginen serpiente iteakon, ez, behaiek beste bi neskak oso gainea, entzute zuten musika olakoa zan, ez, oso punketik etorritakoa, ez dakiz, eta orduan gehiago gauden igual espiritu hortan literalki. Espiritu hori netzako, ez konforme oteana sistemaren gauza askokin, gauza hori nik mantendu itet zentzu igual ezain literaletan, baino igual bai nahola beste momentu baten, ez noski. Baino bai, serpiente guztiz netzako da adibidea, Bilboko olako espiritu bateko adibidea. Eta momentu bateko baita. Eta hori guztia, edozein disiplinai aipatu ezun kontzeptu hori bera, esperimentalagoa, korronte batzutatik aldentzen dena eta bar, edozein disiplinari aplikadakioke, baina interesatzen zait baita ere, aipatzea zure jardun artistikoaren beste esparru bat. Esan desun bezala arte ederrak ikasi zenuen, gero uste dute pinturako masterrare egin zenuela. Badago jardun izan duzu baita ere, arte plastikoen eta batez ere pinturaren arloan baita ere, erakusketak egin dituzu, eta gero baita ere musikarekin lotuta, adibidez Berde Pratoren iruditegia hori bera ere, askotan zure pinturekin osatuta dago eta bar. Ez dakit, disiplina horretan, adibidez, batzuetan eman dezakelako funtzionatzeko oso modu desberdinak direla, baina zure jardun artistiko horretan bi disiplinak dauden ezkero, ez dakit nola ulertzen dituzun sorkuntza prozesuan bertan, bi gauza aparte bezala bizi dituzun, ikusten duzun elkarrekiko harremanik. Bai, berez, teknika aldetik iruditzen zaizkit bi eremu oso desberdin, ez? Prozesua bera oso desberdin iruditzen zait, denbora aldetik, baita ikusleak nola jasotzen lan hori pintura izan da edo abesti bat izan da oso desberdina da. Publikoakin dauken esparru horren harremana, ez? Esan nahi dut, eventu bezala oso desberdina da. Hori guztia bai ikustetela bi plano oso bereiztuak bezala, ez? Baina egia da, sentsibilidade bat daukatela, ez? Ni pertsona bakar bat nahi zela, eta azkenen nire kezkak, nire hausnarketak, nire, oidana, nire mundo, barne mundu hoi edo berdina dela, ez? Orduan, denboakin hain naiz ikusten bai dela zehozte askoz harreman duguanik pentsatetena baino. Bai. Gero teknikaren adibidez aipatu duzun horretatik, nire natorre arte plastikoen mundutik eta hola, eta beti iruditu izan zait eta esparru horretan ibiltzen den jendeari beti esan izan diot, beste arte disiplina batzuetan, baino igual nabarmen hau ikusten dela, ez dakit, artisautzaren ulerkera bat eta teknikaren dominazioaren ulerkera bat, ez? Artea baita ere ulertuta teknikaren dominazio bezala eta artisautza bezala eta bar. Eta nik
zentzu batean ikusten nuen baita ere, pues, Berde Pratorekin egin izan dezun gauza batzutan eta hola, zegoela hori baita ere, ez, zu bakarrik zaude holtza gainean, zuaz eraikitzen parteka kantua hor zuzenean bertan, ez. Ez da, alde horretatik ere, bueno, euki dezakela baita ere teknika aldetik disiplina horiek, bueno, pentsatzen ez dugun beste modu batzuetan lotu daitezkela, ez? Bai, guztiz. Bai, gaina hori egia da oso modu desberdinetan ulertu daitekela teknikaren menperatze hori, ez? Eta adibidez arte ederretan, bueno, nik ikusi nun, nik bai behar nula nire lana balidatzeko nik, Osea, teknikan menperatze bat. Nola baiteko, virtuosismo baten bila jutea edo, bai behar nula pixka zentzu bat aurkitzeko en ese todo vale, ez? Osea, ez dakit, bueno, nik momentu baten behar izan nun pinturakin, eta bai nik uste, bueno, musikan ere nolabait behar detela, baino, karo, musikan oso desberdina da, zeztuk bakarrikitea nire ustez, bueno, hainbaten zailagoa da. Hainbaten, ez? Orduan, bai egia da, igual ahotsakin, gehiago izan detela nik helburu hoi, ez? Dominatzea ahotsa, behintzat elementu bat, ez? Venga, ahotsa. Eta horri, bueno, esfortzu asko jartzea zentzu hortan. Gero egia da, igual, pianoa, ez dutela dominatzen. Baina berriz ere igual guazela kontzeptuan ze horretan. Baina, bueno, teknikan alde hortatik, hola ulertuta, oso modu klasikon ulertuta, bai, antzekotasun hori aurkitze jot. Eta gero badauka baita ere artisautzan ze horrek beste salto bat eta beste eremu batera emate baldin bada, bueno, ogibidean, ofizioaren menperakuntza bat eta ogibidean ze horretan, ez? Eta leheno komentatzen izunen irakurri nula artikulo baten esate zen nula, musikarian edo artista bera ogibide bezala, ez? Eta zu opa diozula artistei edo nahi zenukela artistaren izatea baita ere beste dozein ogibide bezain serioa eta duina, ez? Eta batzutan igual ez da lain erresa, ez? Bai, eske igual badauke hola errekonozimendu errespetagarri baten aldetik badauke duintasun hori, ez? Baina gero alde praktikon ez dauke, edo behintzat ez dauke maila baten, ez? Osea, bueno, igual oso famatua balin bazte aukiko, ez? Baina bestela ez, ezin dezu hortaz bizi, ez balin baukezu beste lan bat edo beste, erentzia bat, ezakit, ez? Osea, ezin dezu, orduan, zentzu hortan, esaten un artikulu hortan, batez ere, zentzu hortatik eta baita, igual, baina, bueno, nik uste batez ere musikaren mundun gertatzeala, lehen komentatu deun, harintasun puntu horretatik ez sare sozialak, eskatze zaiona artistai esan gabe, baina hor da hoi deia, ez? Sare sozialetan da, pertsona bat, bueno, bere arteaz, bere musikaz aparte, izan behar du norbait atsegina, norbait divertigarria, euki behar du, influenzerren zea hori, ez? Como bete behar hori, azkenen. Zentzu hortan esaten. Eta hori nik uste dut, hori azkenean, ez da inoazan, kapitalismoak arteari berari ematen dizkion edo inposatzen dizkion dinamikan barruan, joera horraka duala, ez? Azkenean premiatzen den figura dela, molestatzen ez duen figura bat, onenean esan da, eta okerrenean esan da, eskatzen zaiona sexualizatzea, eskatzen zaiona harinkeri zera batera joatea, eskatzen zaiona, finean hori ez, erraiz salduko duen figura bat izatea, eta horra bideratzea ze guztia, eta noski duintasuna kentzearen hortik joala baita. Figura kaltegabe bat, azkenen. Batez ere emakumetan, nik uste, azkenen, nola, sistema honek den asimilatzen, asimilatuta gizon irreberenteen, ez, musikari irreberente hori figura hori asimilatuta dago baita, ez? Osea, sistemak ondo hartzeu, baino egia da emakume irreberenterik ez dagoela igual hainbeste, ez? Osea, bada figura bat askoz atseginagoa izan behar duna, bai hori esan dezuna igual bere gorputza hipersexualizatuz kanon batzun barrun, edo bestela super atsegina izan ez eta kaltegabea, osea, ez? Orduan,
bai, zentzu hortan horrek pixkat, ez gaizki daolako, atsegina izatea edo perreatzea, ez? Baizik eta, jode, beste aukera batzuk eukitzea ondo legokelako, ez? Bai. Eta, bueno, niri ez zait iruditzen nahikoa, askotan kezka hau nahikoa problematizatzen danik eta zeran, ez? Eta postu nindun adibidez hori irakurtzeak edo beste jende batek plazartzen ditunean ze horiek ere artean esparrutik eta hola, ez? Eta kezka hortatik abiatuta adibidez, erresistentzia jartzeko moduak, zuk nola pentsatzen dituzu adibidez zure kasuan aurreiteko moduak, ez dakit, badagon aurreiteko modurik, dagon erresistitzeko modurik. Hori ez dakit, osea, lortzea ja ez dakit, baina bai, nik asko, ni saiatzen naiz, bai pentsatzen, noaino nire erabakik dauden horren barrun edo ez? Osea, noaino aldeten lehenengo ideia horri fideltasuna mantendu noaino aldeten, ez? Osea, gauza hau nahi deten nahi dut, ez? Noaino benetan alda posible, ez? Baino bai, egin baten nik uste bai aldezula kritikoki zehozein lan batin, ez? Lan artistiko batin, naiz eta ez ulertu hori modu literalegi batean, ez? Osea, esatezuna, ikuste baet emakumeek musikari izateko edo eremu mainstream baten musikarik izateko izan behar balin bagea hori, esan dizutena, ez? Perreatu egin behar balin badeu edo mutilak inatea sare sozialetan edo banda bat eukiatzen edo gure musika egiteko erabaita atsegina izan behar du, hori dena ezin, ez? Osea, ez dut pentsatzen ez da inoiz ezin, baizik eta hasi eziten, eta gero aurkitukot bide bat hor, ez? Nun, baten igual sartzen da, ez? Olako zehoz egitea, baina hasiera baten, gauza horiek mugatu, ez? Modu hortan. Ez dut nire gorputzi hipersexualizatuko, ez dut enaiz izango eszenatoki baten figura bat kaltegabea. Nola aldet hogin? Aldet pogo bat montatu, baina beste modu bat euki beharkot, igual ni gehiago identifikatzen naizena. Eta hor muitzea, ez? Igual nire helburu askotan. Gero lortu edo ez, edo horrek zertako balion ja ezin dizut erantzu, porque eske, baina, saiatu behintzat, ez? Bai. Eta hortik, uste duzu, nolabait, konstiente izan da dinamika horiek jakina ez diala arte esparruan bakarri daudena, baizik eta gizartiai dagozkion zea horretan diala, gauza da nolabait artistok egin dezakeguna geure jardunean erresistentzia hori jartzeko, nolabait hortik kanporako dinamika horien kontrako zea horretan, ardura sozial hori geure jardunataz apartekoa edo, uste zu horre euki dezakela funtzioa ja, zure figurataz harago, ja dinamika orokorrago horiek salatzeko izan daitekena, lehen serpienteren kasuen aipatu dezuna, edo horiei nola baita erresistitzen laguntzeko ze bat euki dezakela, artistataz harago, gizartean eragin bat euki dezakela zentzu horretan. Ja, ez dakit, baina nik uste oso garrantzitsua dela zentzu hortan artea edo artista, ez? Batez ere musikaria, esatizu, osea, nik uste musikari iristeala nolabait popularizazio batea ez dana iristen pintore bat. Osea, ez dakit, orduan nik uste bai dela garrantzitsua, ze azkenen zuk umetatik ikustituzu artistak, telebistan, kontzertutan zure herrin, eta ez dakit, eta egia da denboa guzti noain arte figura jakin batzuk ikusi ditugula. Batez ere gizona, baina emakumek izan da baita oso figura konkretuk, ez? Orduan, alda hori aldatu, ze azkenen txikitatik zuk beste gauza batzuk ikuste baituzu eta aniztasun bat ikuste bazu, hor aldezu benetan erabaki, ze aizea igual aukera asko zure eskun dauzkezu, eta esatezu, nik hau nahiagot, baina aukeratzen aizea, ez? Bestela joko zu igual asko zerrexago denokite duen bestela, ikustezuna eta hori ingo zu, ez? Ezakit, zentzu hortan oso garrantzitsu iriz ezait. Vale. Bueno, pixkat hor gehiago izango zen,
Berde Pratoren proiektuarekin edo sartzeko. Ana, bueno, nigan Arzoagarekin kontaktatu dut, baina Berde Prato zein da, zer da edo nola definituko luke Anak Berde Prato bera, ez? Berde Prato esango nuke dela nire bakarkako proiektu bat, nun musika iteten, eta, bueno, azkenen Berde Prato izendatzearena izan zen asko baita, hoixe ez, markatzeko, ez dela Ana Arzuagak, enun nahi kantautora kutsu hori eukitzeak izenak, ez proiektuan izenak. Eta ez nun nahi, ez da, ikustea izenen neska nitzan, talde bat nitzan bakarka neon, ez neon, orduan, bueno, ez, hortik. Eta, bueno, azkenen, hoixe, hor baintxe bertan, saiatzen naiz garatzen igual abesti batzuk, folketik edateue, baino baita elektronikatik asko, beste musika batzutatik, mugatu gabe. Beti nahi detena iten eta bai, pozik. Bai. Eta, bueno, publikatzen dezun lehen lana edo da, Kondaira Ederrura izeneko diska bat. Nik uste dut oso, bueno, kontzeptua bera, nahiko ondo, hitzetan nahiko ondo ematen duen izena dela Kondaira Ederrura, ez? Lehen aipatzen zen adibidez, jaioterriari lotutako oroimen eta nostalgia zea hori bilbon bazen dukana eta bueltatu zarena, kondairaren zea hori badago folketik izan dezuna. Kondairarekin lotzen dezu folka eta zera, eta Berde Pratoren proiektu hori baita ere. Folka bai lotzetela hori oso modu arketipikon ulertzea kontzeptu batzuk, ez? Hori maitasuna, familia, lagunak. Eta baina inula diskortan, holako kutsu bat eotea. Flamenko asko aintzan entzuten, baita flamenkon letrak eta oso holako dia, ez? Oso gai hori usteien letrak, orduan nahi nun hori landu, eta bueno, initzan baita notatzen letratan eta aiziteitela teatzen bakarrik, hola idaztea ze, oso zaila iruditzen zait letrak idaztea, eta biziala pixkat orokorrak bezala, ez? Unibertsalak gai horien ingurun. Bai. Orduan, bueno, asko da hortatik, diskortan. Hor badago, jende batek adibidez egiten duen distintzio bat edo bereizketa bat, bueno, folka nahi baldin badu ulertuta, bueno, folklorearen esparrua eta holako tradizio bat jarraitzaren esparrua eta bar, ez? Hor badago, bueno, nik uste dut folklorearen ideia bat, nolabait, 19. Mendeko folklorista romantiko haien zera hori, ez? Ia hiltzera doana, grabatzera eta azkentzea jasotzera doazen jende horren figura hori eta folklorea ulertuta ondorioz, ia galtzera doan zerbaiten zera, azken aztarnak bezala, ez? Eta aldiz, zure musikari folka ditzen diozu eta gaur egungo garai baten dago jarrita, eta zuk esan dezun bezala gainera beste korronte artistiko berriago batzuekin loturan eta bar. Ez dakit, noiz haste zaizun interes hori pizten pixka bat, eta nola ulertzen dezun errekuperatzearen ideia hori eta berritzearen ideia hori, Euskal Herrian horrek berak ere tradizio handia eduki duen kontzeptu bat izan da, ez? Berrikuntzarena, zaharraren hartzearena eta berrikuntzarena, ez? Nik uste dela gure kulturarekiko maitasun batetik jaiotzeala hori ez neregan, baizik eta igual nik uste nahiko modu orokorren hemengo musikarik hori badaukagula, ez? Eta tradizio bat dala gure musikan, tradiziora begiratzea baita. Orduan, nik ez dut ikusten nire kasua kasu berezi bezala. Nik ikustet hori dela igual gehiago orain komunikazio aldetik egindan irakurben bat. Ez bakarrinekin, baizik eta oainaidan olatu musikal batekin, baita
Espainia errestatun dagona, ez? Bueno, asko lotu da dena, eta bueno, horrela aurkeztu da, baina nire ustez desate izut, ez da ezer berria. Osea, dazez Euskal Herrin asko landu dana, eta orduan, zentzu hortan bakarrik ikuste dut folkakin lotura hori, ez? Zehoze material modun, osea, zerbait netzako iturri modun asko erabili izan detena, baina beste leku batera iristeko Nikola ikustet, nire musika ez dakit. Eta hori, nik uste du kontzeptualizatu izan dela, hori, bueno, interesgarria iruditzen zait, kontzeptualizatu izan dela, hori ez, iturri zarra urberria ematen duen zea hori klitxe eta topiko hori, Euskal Herrian beti kontzeptualizatu izan dela modu oso nazionalista batean, ez? Osea, zaharra beti da Euskal Herritarrek garai batean egiten zutena eta berria da garai horretan dauden korronten zea, ez? Baina, bueno, dagoenaren da berritzearen ideia hori adibidez Berde Pratoren proiektuan beste zea batzutan ere ikusi daiteke, ez? Eta hori adibidez Euskal Herrian ez da igorra joaten, adibidez erabiltzea bomboka batzuk reggaetoiarekin lotura daukatenak eta reggaetoien tradizio hori ere ekartzea eta lotzea holako beste zea batzukin eta ez. Osea, badago beste era batean ere ulertu daiteke baita ere dagoenaren da berritze edo beste leku batera eramatearen ideia hori zure proiektuan bertan ere ez. Karo, bai, osea, nik ikustet badaola hori musika askorekin zehoz egitearen nahi hori, nire musikan horrela sortetelako gaina, ez? Osea, gehatzen naiz esateztuna bombo batekin, bombo hau zehoz egin nahi dut olako bombo batekin. Eta orduan hasten naiz besti bat sortzen, ez? Orduan ez diot eman nahi lehentasuna hemengo tradizioari, hemengo adalako, eta ni hemengo naizelako, osea, batzutan izango du eta bestetan ez, eta listo, ez? Ez dut horrekin ezkondu nahi ez da. Gero hori, Kondaira Ederruratik, oker ez banago, publikatu zenituen beste bi kanta batera, eta duela gutxi atera dezu EP formatuan bertan, euskal pop erradikala ditu dezun kantu bilduma bat, lau kantaz osatua oker ez banago. Eta, prozesu horretan eta kontzeptua, Berde Pratoren kontzeptua bera osatze aldera eta horrera ikusten da, tradiziotik edatearen eta folklorearen ideia hor dago, baina korronteak desberdinak dira nondik edaten duzun baita ere, ez? Dago alde batetik adibidez, lehen aipatzen genuen imaginario eta Kondaira jaioterriarekin lotutako zera bat, lehenbiziko diska hartan nahiko presente ontziteken korronte bat edo ez. Kasu honetan, adibidez galtzan diren cover bat edo bertsio bat egiten dezula, ez? Korronte bat badago hor, adibidez, oso jaioterriarekin lotua eta beste batekin. Baina adibidez, diska irekitzen da Lourdes Iriondoren bertsio batekin. Ez den hainbeste, izan daitekena nolabait, ez dakit nola esan, kantu tradizionalia arkaikoen eta lehen aipatu dituzun arketipikoen horren zerbait eduki dezakena, baina gehiagoia kokatzen dena 60ko hamarkadako folka beste modu batean ulertuta, ez? Ja, inkluso protesta kantuen korronte hori guztia, eta horra adibidez horren bertsio bat egiten zu, ez dakit, ze harreman daukazun adibidez garai hartako zera horiekin, korrontearekin eta bar. Hombre, nahi nun, lau bertsioetan ito batzuk bertsionatu, ez? Osa, gure kulturan bakas sagradas edo lako zuze hartu, nolabait, eta berri interpretatu edo baita erabaten ez korronpitu, baina, provokazio moduko bat bai sartu, ez? Igual Lourdes Iriondon abestin gutxien iteten abestia, ze azkenen ez dut aldatzet, baina, ez hainbeste, ez? Zeda abesti bat ja berez, ez dana ez da gaina adibidea protesta abesti hoiena, baizik eta igual zeoze intimogoa orduan hor bai izan dela, margen gutxikokin jokatuet, baina bestetan bai saiatu naizela provokazio hoi nola bai sartzen, provokazio edo gino, ez da txarrea, provokazioa baizik eta, sakralidade pagano hori, nolabait horrekin jolastea bai.
ez? Kaltza hondikin bada abesti bat, oso tolosarra zentu askotan gainea, ez? Senyoriala, oso bainauterik, oso famatua hemen, ez? Eta nahi nun oso leku desberdin batea eramatea gainea letra entzun da, ez? Hori eriotzakin asko dauke zer ikusia, humore oso arraro bat bestin. Orduan, nahi nun horrekin hori benetan musikalki notatzea baita, esan nahi horiek. Eta gero, euskal rock erradikaleko bi abesti horiek, beste eremu oso desberdin batera eramatea. Nik uste, tradizio gehiago egon dela, ez da gino esan, 60. hamarkadako batez ere euskal kantagintza berria eta berritzekoa eta horren bertsioak eta egitekoa, baina aipatu ezun sakralidade horrekin puskatzen duena benetan ikuste dut dela euskal rock radikaleko kortaturen zu atrapatu arteren bertsioa dago eta ertzainaken pakean utzi arte desde luego biak olako ito batzuk, ez? Eta nik uste dut puskatzen duela sakralidade incluso politiko batekin baita ere, ez? Unkitu ezin direnak hain gertu dauzkagunez zentzu batean, 60ko hamarkada urrutiago daukagu eta segurazki idealizatuago baita ere, ez? Baina hor kasu horretan, claro, interesatzen zait baita ere hartzen dituzula horiek nolabait, jada folklore gisa zeinak errekuperatu ditzakezun eta nahi bezala molda ditzakezun baita ere, ez? Euskal rock erradikalaia da folklore gisa baita ere, ez? Hoi da. Bai, azkenen umetan entzun dezuna eta baita bat euskal tradizioaren parte ja bilakatu dan hori nolabait mugitu nahi nun, ez? Eta baita baino esate izut, lehenik eta bain mirespen batetik jaiotzen da, ez? Da zerbait die lau abesti original asko maite ditutenak, asko gustatzen zaizkitenak eta pilo bat entzun ditutenak, orduan, da pixkat aportazio moduko bat itea nire burun, ez? Bai, nire propioago sentitzeten leku batera eramatea abesti horiek eta beraz beste abesti batzuk itea. Bai. Hori, noski haien izan daitekela artelanaren aurrean, gero egiten den interpretazio bat edo hiperinterpretazio bat, baina bai ikusi nuela euskal pop erradikala deitzearen horretan eta kortaturen eta ertzainaken bersio batzuk desakralizatzeko intentzio horrekin egitean, bai iruditu zitzaidala modu batean hola euskal rock radikalaren fantasma hori oraindik gure gainean dagoena eta inbesteko itzala egiten digunaren eta hori ilurren moribundo dagoen zea horren izan txala olako erremate bat baita ere, ez? Ematen diola folklorea pixkat zentzu horretan hartu daitekelako ja iruditzen zaidala euskal rock radikala baita ere, ez? Hamarkada luzetan balio izan duen musika mota bat izan dela, funtzionatu duena eta zentzu politiko bat eduki duena, baina azken hamarkadetako, guk aipatu izan dugun irakurketa politikotik ez da nola esan, zentzu politikoz eta historikoz ustutzen den musika bat izan da ez, gaur egun jarraitu dezakegula lehenbiziko talde egiten dugunean bertsio horiek egiten, baina ustutzen dela zentzuz, ez? Eta orduan folklore gisare horrela ulertzen dela, hori, izan zen garai baten eta ia hiltzera doan horren aztarna bezala, ez? Eta desakralizatzeko modu bezala nik uste dut ikusten nion baita ere, ironia bat ere bazuela, miresmenetik egin daitekena, baina hurbilpen bat ironiatik baita ere, ez? Ez dakit hori... Bai, eta baita beste zentzu politiko batzuk gehituz edo behintzat kuestionatuz, ze netzako adibidez izan da eta horreatik gaina dauke izenburu hoi epeak, ez? Ez da dena euskal rock erradikaleko bertsioak ez dira ez bidea, baina bai nahi nun azpimarratu pop rock aldaketa horrekin baita, ez? Pixkat zeukan zentzu politikoa onartuz beste politikoki begiratu daitekeela desberdin baita ere mugimendu hori beste gai batzuei begiratuz, ez adibidez, gizonentzako eta gizonek egindako mugimendu bat izan zala, ez? Eta orduan, zentzu hortan horrek karga asko dauka eta
asko dago hitz egiteko hor, ez? Eta nola Euskal Herriko zerbait den, ba igual ez gea hor sartzen. Ze emateu hemen gatazka bakarra egon dela, ez? Baina, bueno, netzako hori bai izan dela beti deigarria, ez? Osea, horrelako musika entzun da, inkluso, osea, Kortaturen talde tributuak eta ikusi ditut baita, ez? Osea, behin ninaute ditan zek, eta beti, ba, oso deigarria iruditzen zitaiten, edo gaztetxeko musikak, edo taldek eta hola, ez? Ba, jo, nola zan gizonentzako mundu bat, ez? Eta orduan ba, zentzu hortan baita, osea, estatuari gerra beti, ba, derrepente horrela kantatuta izan dezake beste irakurketa bat, esaldi horrek, edo, ez? Osea, bueno, ezakit, igual nire burun gertatzen den zerbait da, ez? Baina bai, ideia horiekin neola burun bertxo hau egiteak orduan. Bai. Eta nik uste dut, bueno, heltzen dela gainera momentu baten, bueno, pixkanaka badoanean sama hori arintzen eta euskarazko musika ez doenean korronte horregin bakarrik, eta noski baita ere beste korronte ideologiko eta politiko batzuk irteten direnean, eta pixkat horren sama hori arintzen denean, ez? Eta horregin batera irakurrita, ba, noski beste ze bat hartzen duela, beste zentzu bat hartzen duela ze horretan, ez? Eta baina era berean, tortitzaidan baita ere burura, noski gatazkaren ez da gino, itzala gu euki dugula baita ere, bueno, ni 97ko nahiz uste duzu 94ko azarela baita ere, bueno, ez dakit, gurea bai izan dela, hori, eta segurazki horrek eman digula posizio privilegiatua baita ere, beste modu ezain sakratu batean ulertzekoa mugimendu hori guztiak, inkluso arte hori guztia eta musika hori guztia, ez. Baina, garai harietan adibidez eukizezaken adibidez, ere zerki izaera ze hori guztia, zentzu historikoak eta garai historikoak ematen ziona eta hola, gaur egun zenbatean jokuk adibidez jo behar duen gehiago nostalgiara edo ironizatzera, ez? Zenbateaino sentitu daitezken hori, gauza batzuk eta hori, ideia handi horien bukaeraren ostean sortzeak horra adibidez bueno, ez dakit, ze aztarna utzi ditzaken adibidez ze horretara, ez? Ez dakit, batzutan ematen du bide bakarra dela, hori ironiara jotza bakarrik edo nostalgiara eta barre jotzea, eta ezain beste aldarrikatzeko adibidez, igual ez zaigula gelditu hainbeste, ez? Ez dakit hori nola ulertzen duzun, edo sentitu izan duzun hori. Hombre, eske nik uste igual begirada baita sortzaile modun zintzoa izan behar dula, ez, begiradak. Osea, zintzoa zentzu egiazko zentzu baten, osea, ezin du izan zehoz inpostatua edo... Orduan, klaro, gutzako igual ez du izan presentzia hori, batez ere puntu batetik aurrea, gatazka horrek badauka, osea, nola ez dukiko, ez? Baino, egia da mundua desberdina dela. Garai hartan intzien abesti hauek eta ez da mundu berdina eta ez da Euskal Herri berdina. Orduan, hori ezin dugu, hori onartu egin behar dugu, ezin dugu asmatu, ezin dugu jun... Osea, bueno, ez dakit, netzako hori garrantzitsua da, benetan, zintzoa izatea zure bizipenekin, eta ez romantizatzea, baita ere gatazka hori, zuk esan dezu ez nola romantizatze deun pixkat gure tradizioa, baino trikitixai buruz igual eginen gehiago hitz egiten, osea, ez, gauzoi buruz, baino gatazka horrekiko harreman pertsonala bakoitzana ezin da ez da romantizatu, ez? Orduan, bueno, nik uste hori garrantzitsua dela. Osea, hobeto isiltzea eta ez aldarrikapenik ezitea. Benetan ez bali madezu hor parte hartu nola baitez, impostazio bat baino, ez dakit. Nire iritzia ez baino. Orduan, karo, nahiagot igual nire aldarrikapenei buruz hitz egin, naiz eta kortaturekin egin ez, baino, bueno, bai, osea, pixkat, benetan zehoze aldarrikatzean nik sentitetena dela, igual, nire leku emakume bezala estena baten, ez? Edo, osea, gehiagikutu gabe beste guztia. Gero bestalde, aldarrikapen batzuk, gaur egun oraindik,
hor daude, ez? Osea, euskararekiko daukagun harremana edo ez dakit, baina nik hori nahiago dut egin, ez? Osea, baina, bueno, aldarrikapen guztik berez nahiago ditut egin eta ez da inbeste hitz egin horiei buruz, ez? Osea, emakume bat naiz, bakarrik igotzen naiz eszenatokira eta euskera zabestet. Osea, hor dago, nire posizio politikoa hor dago, ez? Osea, ez dakit.